Izan ere, 8 alabetatik txikiena baldin bazara, badakizu beste neskek ez dakiten gauza asko. Badakizu aitarekin, igandero mendira joaten, eta eizaren sasoian kartutzuak lurretik jasotzen mendia zikindu ez dadin. Badakizu aitak nosbehinka utzitako eskopetak tiro bat edo beste botatzen, edo mailua erabiltzen, edo aitarekin batera garajea pintatzen. Badakizu ilea motz-motza eramaten, eta belarritakoak mesanotzean eskudatzen. Badakizu futbolean jokatzen, eta mutila baino lehenago frontoia okupatzen. Hala ere, etorri behar zuenari, izen bat bilatzen ez nuen esperientziarik. 1000 bueltan eman nion asuntuari. Niri Bernardo izena gustatzen zitzaidan. Ponposoa ez ezik, txakur baten izena zelako. Txakur eder eta zintxo batena. Elurretan galduta dabiltzenei patart pizka bat eskiniz bizitzen zabaltzen diena. Hori zioen, behintzat nik askotan irakurria nuen liburu batek. Eta gainera, zer demontre, Bernardo izen dotorea zen, luzea eta ahoa betetzen dizuna. Niri gustatzen zizkidan bezala ze, baina Mari, Xavier. Izena betidanik gustatzen zaio. Xavier, ze izen ederra mutil batentzat, eta hori esanez, suspiriatzen zuen bere aurpegiko zimurrak areagotuz. Orain, berriz, aukera polita zuen amak. Xavier izena jarri beharko genioke, etorri behar zuenari. Amak egundoko poza hartuko zuen eta Maiteri palmada ematen hasi nintzaion, haurtzuari Xavier izena jar zio zaion. Osala mutila balitz esaten zuen berak, eta nik segi eta segi, mutila izango zela eta Xavier izena jarri beharko ziotela.